kutxa kreditu kooperatiba bat da, eta eskaintzen ditugunak dira produktu eta zerbitzu finantzieroa. Kompetentzia zorrotza daukagu. Gaur egun ez bakarrik finantza munduan gauden edo sektore honetan gaudenekin bakarrik, baizik eta baita ere, kanpotik etortzen ari diren beste entitate batzuekin, GAFA deitzen diren elkakuak eta horrela, Google, Amazon, Facebook eta horrelakoak, eta beste entitate batzuk ere gure munduan sartzen ari dira. Orduan kompetentzia momentu honetan oso zorrotza da. Hautaketa prozesuak normalean saiatzen gea hasten dira jendea gazte hartzen dugu. Normalean karrerako graduaren hirugarren edo laugarren mailan daudenean eta praktikekin hasten gara. Hor egiten diegu unibertsitatearen arabera batzutan aukera gehiago daukagu selekzio prozesua egiteko eta beste batzutan gutxiago. Eta egiten duguna da elkarrizketa bat eta gamifikazio bidezko froga batzuk. Bitxia da. Claro, hau lehen gizonen mundua zen, eta gaur egun lanpostu maila altuetan, organigrama maila altuetan dauden pertsonak gehiengoak gizonezkoak dira. Naiz eta gure kontseilu rektorea adibidez parekatua egon, eta 150 gizonezkoak izan, eta 150 emakumezkoak. Hautaketa prozesuetan hasi ginen zenbakia aztertzen, ikusteko eta ziurtatzeko parekotasun hori ere bazegoela, ez? Baina modu natural batean gertatzen zaigu, igual, bulegotako prozesuetan 70% emakumezkoak dira eta 20% gizonezkoak, ez ere egin gabe. Eta aipatu ditudan beste perfil horietan, matematikoak eta zibersegurtasuna eta horrelakoetan, ez ere egin gabe ere gutxi gora bera 40%. Orduan da, modu naturalean ondo ateratzen den zerbait eta ez diogu garrantzia handirik, garrantzia bai, baina ez dugu ekintza berezirik egiten, baizik eta modu natural batean horrela suertatzen da. Banka mundua asko aldatzen ari dela, erronka izugarriak dauzka, eta horren ondorioz ere perfil desberdinak sartzen ari gara. Eta bereziki zerbitzu zentraletan. Matematikoak, finantza inbertsioetan espezializatutakoak, beste teknologian, customer experience, eta horrelako oso perfil berritzaileak eta desberdinak direnak. Orain arte sartu izan ditugunak, baina ez orain bezain beste, zibersegurtasuna adibidez. Guretzat oso garrantzitsuak dira laboral kutxan dauzkagun baloreak, eta gure balorekin afinak izan behar dira. Kooperatiba bat gara, eta lankidetza garrantzitsua da, edo baita ere behiratzen duguna da beste kompetentzia batzuk, adibidez, bezeroarekiko harremana, edo aipatu duan lantaldea, edo helburuetarako orientazioa, guretzat garrantzitsuenak diren kompetentziak. Autogarapena, hemen beti ikasten egon behar gara. Behin, aspaldi, hautagai bat bere amarekin etorri zen. Eta hori nahiko bitxia izan zen, ez? Azkenean kostatu zitzaigun amari esatea ezin zala elkarrizketan sartu.